Egunon, eskerrik asko gonbidapenagatik. Gonbidapena jasotzerakoan pizka bat Manuel izan genion gure burua entzuteaz pizka bat nekatutak geundela. Eta zuetako asko ere, uste dute proiektuaren berri jaso duzuela, bate topatunetan edo topatu garelako edo. Eta orduan saiatuko naiz, gauza berriak esaten edo, baina laburpen txiki bat ere egiten Oiatzek eta Jonek gidoia pasatzerakoan aipatu zigutelako, importante zela, zer garen, edo zer egiten dugun azaltzen, orduan saiatuko naiz 5 minututan laburbiltzen, naiz eta pizka bat komplikatua zaigunez, Aiaralde Ekintzen Faktoria Araba eta Bizkaiako udalerri batzuk osatzen dugun eskualde soziologiko konstrukto asmatu bat da, 9 udalerri batzen dituena, 55.000 biztanle inguruko lurralde batean, zeinetan biztanlegoaren erdia erdalduna den, langabezia eta saltuena duen eskualdetako bat da gurea, eta hizkuntzaren eta euskal kulturaren periferian bizi gara. Gaur egun Aiaralde Ekintzen Faktoria metamorfosi deitu genuen prozesu, edo metamorfositzat hartu genuen gogoeta estrategikoko prozesu baten ondorioz, gaur egun irabazi asmorik gabeko gizarte ekimeneko kooperatiba bada. 1.700 pertsona bazkidetuta dituena, eskualde horretan, 21 langile dituena, 1.000.000 euroko inbertsioa faktoriako espazioan bere gabuz egiteko gauza izan dena, eta urtero gutxi gora beraren 1.000.000 euroko aurrekontua manejatzen duen irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat. Pizka bat gogoeta estrategiko horretan guk sortu ginen voluntarioen elkarte bat izateko, izanez, Euskara bizi berrietzea ardatz geneukana, eta euskarazko komunikabideak sortzen, gure eskualdean sortzen, jardun ginen lehenengo 5 urteetan. Horreten bat egin genuen, gogoeta estrategiko batean sartu ginen, Aiaraldea 2020 deitu genuena, orduan txertu turista iruditzen zitzaiguna, baina ensegidako pasatu da. Eta gogoeta horren ondorioz pasa ginen bakarrik euskararen normalizazioan eragin eta komunikazioan eragitetik, bizitzako esparru guztietan, pertsona batek eta beraz hiztun komunitate batek bizitzeko behar dituen esparru guztietan, euskarazko alternatiba eraldatzaileak sortzera edo eraikitzera, ez? Eta horren ondorioz, gaur egun, kooperatiba hori gara, palazio polit bat daukagu, egurrez eraikia, Laudion, eta ditugu 7 lan lerro, ez? Hizkuntzaren normalizazioa, komunikazioa, dira zaharrenak edo, elikadura burujabetza, hezkuntza, feminismoa, kultur sorkuntza, eta ekonomia sozial eraldatzailea. Proiektu integral bat izateko bokazioarekin garatu da azkenengo urteetan, eta hurrengo urteetan noragoa zen, orain erabakitzen ari gara, Aiaraldea 2030 deitu dugun beste gogoeta estrategiko batek. Claro, pizka bat ere gogoeta horren ardatza zergatik transformatu ginen, zergatik pasa ginen komunikabide bat izatetik, etxe bizitzak eraiki nahi dituen edo banketxe bat sortu nahi duen kooperatiba bat izatera, hor badaude arrazoi batzuk, ez? Saiatuko naiz hauek laburbiltzen. Eskualdea kokatu dut, kronologia ez dut egingo, komunikabidea sortu genuen, lehenengo digitalki eta ikusentzunezkoak lantzen, 2010 urtean, gero egunkari bat, gero zerbitzu enpresa bat sortu genuen, gogoeta estrategiko horretan sartu ginen, eta horren ondorioz gure lan hildoak multiplikatu egin ziren, eta beraz gure gaitasunak eta gero egiturak eta gure parte hartze eta bazkidak ere biderkatu egin ziren, ez? Gure proposamena da euskarak hiztun batek bere bizitzako esparru guztietan behar dituen baliabide guztiak eskaini behar dituela, eta gure kasuan, gure inkietude pertsonal eta eskerrekoengatik, baliabide horiek eraldatzaileak izan behar direla proposatzen dugu. Nolabait, norbanako horrek bizitzeko behar dugu jan, behar dugu lo egin, behar dugu lan egin, behar dugu elikatu, behar dugu hezkuntza, behar dugu komunikazioa, behar dugu kultura. Gure proposamena da, gure hizkuntzak baliabide horiek guztiak artikulatu behar dituela, baliabide horiek guztiak elkarrekintzan jartzeko, eta elkarrekintza horretatik, nolabait euskara horien guztien ari bihurtzarena, bazterreko borroka horien ari bihurtzarena, eta elkarrekintza horretatik, euskararen hegemonia jendarte bizitzan sustatzeko helburuarekin. Gure kasuan, guretzako oso importantea den gauza bada, euskalgintzako eragile bat izanagatik ere ez dugu hizkuntzaren banderarik egiten, ez dugu esaten
produktu ekologikoak saltzen ditugula gure ekonomatuan hizkuntza salbatzeko, edo feminismoa lantzen dugula hizkuntza salbatzeko. Eta euskaraz bizi gara, naiz eta erdal eremu batean bizi, gure inkitude sozial eta politikoak pasetzen ditugu, eta euskaraz egiten dugu, ahalik eta modu naturalenean, ez? Eta gure proposamena da, bazterreko borroka hoiek diren guzti hoiek euskarak lotu ditzala, ez? Feministak lotu ditzala, arrazialatzatuak batu ditzala, disidentzia sexuala dituztenak ere batu ditzala euskarak, elikadura burujabetzaren aldeko apustu bat edo pedagogia berrien aldeko apustu bat egiten dituenak euskarak batu ditzala, eta nolabait euskara izan dadila beste mundu berri batean edo beste jendarte eredu batean bizitzeko atea, ez? Hego Ameriketan eta Afrikan eta helbuen bibir esaten zaion hori, hizkuntzari balio identitario horretatik harago, balio eraldatzaile bat ematearena, datozen belaunaldiek benetan euskarari eutsi ahal izateko, ez? Kezka handia dugulako, gure seme-alaben belaunaldiek zergatik eutsiko dioten euskarari. Gure eskualdean ez daukate motiborik. Euskara izan dadila beraientzako beste gizarte eredu batean bizitzeko tresna bat. Eta batez ere galdera honi erantzuteko kapazak izateana, zertarako balio di nire 11 urteko semeari euskarak. Gauza gutxirako, baina balio diezaioke beste era batean harremantzeko, beste lan mota bate topatzeko edo beste lan eredu kooperatibista batean lan egiteko adibidez, beste etxebizitza eredu bat bilatzeko, elikatzeko beste formato bat, ezteko beste formato bat, eta bat zentzu horretan, proposamen horretan. Orduan, hori guzti hori erabaki genuen, eta erabaki genuen pasatzearena, bakarrik komunikazio eta hizkuntza normalizazioa lantzen zuen entidade bat izatetik, hezkuntza, elikadura, feminismoa, ekonomia soziala aldatzailea, kultur sorkuntza, identitate komunitarioa, eta gero transversalki lantzen genituen askitasuna eta berrikuntza eta garapena egitea. Oso denbora gutxi doan, bat egingo dut, eta gaur egun, Aieraldea Ekintzen Faktoria, hau da gure palazio ederra, egurrez eraikia, hola irudikatu zuten, hola gutxi gora bera eraiki genuen. Gure komunitatearen aterpe eta epizentro da, espazio hau. Eta gaur egun kooperatiba eta proiektua adar hauetan dago dibertsifikatua, ez? Eta lortu duguna eta komunitate egintzaren ikuspegitik, beste gauza asko irakaspen asko, baino akatz asko egin ditugu, eta bien zerri ematen saiatuko naiz ere bai, baina lortu duguna nolabait euskarari inoiz binkulatutako pertsonak euskarak eskaini dizkien tresnengatik binkulatzea gure hizkuntzari, ez? Eta gure komunitatea, eta batez ere bazkide eta aktivista komunitatea duela 5-6 urtera arte bakarrik euskaltzalea zen, euskaltzale militantea edo euskaltzale konprometitua zen. Gaur egun aldiz, gure komunitate hori da feminismotik hurbilduen jendearena, edo elikadura burujabetzan sinistu eta topiko produktu ekologikotan sinisten duen pertsonarengana, edo pedagogia berriak bere seme-alaben hezkuntzan txertatu nahi dituen pertsonena, eta nolabait, komunitate intersekzional bat osatu dugu, bere gabezia nabarmenekin. Gaur egun ni 700 lagun batzen ditu bazkide komunitate horrek, baina oso heterogenea da, ez? Lehen oso ideologizatutako komunitate batzen, eta gaur aldiz, oso interes partikularretatik euskarara hurbildu den komunitate bat da, ez? Honen fase berri honetan ziurrenik horren komunitate horren ideologizazioan eragin beharko dugu, komunitate horren gorputzan edo, eta elkarren ondokoen interes hori bere ganatzeko zeregin horretan eta zer horretan. Beno, martxan dago, bai. Eskerrik asko gu ere gonbidatzeagatik. Aiaraldeko Ekintzen Faktoria zerbait ezagutzen nun, eta hau eta gero kontatu naiz eta tamaina txikiagokoa izan, antzekotasun desente dauzkagula, eta esan bezala Aginaga bizi berritzen ekimena aurkeztera nator. Izenak berak dio, Aginaga ez dakit kokatzen dezuen, nun ote dagon.
Bueno, kokatzearren, Donostitik oso gertu gaude, Orio, Zarautz ingurutik ere oso gertu gaude, eta administratiboki Usurbil udalaren menpeko gea. Eta, bueno, errealitatea da, nahiko banatuta gaudela, herrigunetik, eta denboran zehar, bueno, gaur egun ez gara 500 biztanletara iristen, eta, bueno, denborak igatu du nolabaite zerbitzuen alorra eta gure premi oinarrizkoenak ere pixkat gabezian ikusten genitun. Orduan, bueno, Aginaga bizi berritzen oain erein degun aletxoa da, baina pixkat ulertzeko nola iritsi gehan puntu honetaraino, ez? Bueno, elkarte ezberdinekin, herritar ezberdinekin, bakoitzak independenteki pixkat bere burbujan edo bere nahietan zebilen, ez? Eta, bueno, niri behintzat tokatu zat jai batzordean astea, 2011an, ez? Bueno, festan inguruan antolakuntza horretan. Eta, bueno, hor batez ere geunden gazteak eta, bueno, festak etortzen zirenean gainerakoak. Baina, bueno, 2017an eduki genuen, bueno, aiaraldean bezala, gure erresumatxo hori, edo, bueno, etxetxo bat gure izateko aukera izan genuen, ez? 2017an, Eliza Zarra, bere garaian Eliza izan zena, utzi zena albo batera, eta pixkat udalak erabilerarako akordio bat bilatu zuen. Baina, bueno, ez zituen gure beharrak asetzen nola baite. Orduan, bueno, auzolanarekin, zeginean pixkat gune hori eraikitzen, eta hemen bai pixkat legitimizazio bat erein genula nola baite, ze, bueno, gazteak beti ikusten gintuzten, bueno, festa eta beste zer ez duten nahi egin, ez? Baina, bueno, ikusi duten nola bait, herritar ororentzako leku bat nahi genula gure ganatu, eta, bueno, auzolanari esker egian zen, adin ezberdineko eta perfil ezberdineko jendea batu ginen. Eta, bueno, hor aukera ere izan genuen, udalak esan zuen, inbertsio hori bere gain hartu lezakela urte batzutara, eta eraikinak goitik bera eraikitza. Baina, bueno, erabaki genuen nola baite auzolana ekitea. Eta 2019an izan zen mugarri berezi bat guretzako, eskola txikien festa, Aginagan antolatzen zen, eta, bueno, elkarte guzti horiek nahi gabean batera antolatu genuen guzti hori, eta oso polita izan zen, eta kontuatu ginen naturalki egiten genuen zaretze horrek bazula bere garrantzia. Eta, bueno, jarraitu genuen pixkat hori elikatzen, eta 2020an pandemia betean, Eliza Zarrari bigarren fase batean bueno, lanak egiten hasi ginen, eta hor ja implikazioa oso zabala izan zen, eta, bueno, gaur egun ja erabiltzen dute aurrek, jubilatuek, guk festetan edo kulturrek binetan, eta, bueno, hoixe. Orduan, vale. Hau eta gero, pixkat etorri da Aginaga bizi berritzen, ez? Ikusten genuen, bueno, oinarrizko urrats batzuk eman genitula, baina zerbitzuen falta geneukan, etxe bizitzarik ez dakagu, jendeak kanpora juten nahi da, populazioa sartzen, eta pixkat alde egiten ari zitzaizkigun gauzazko. Orduan, bueno, olatuko pekoekin batu ginen, eta herri kooperatiben ideia eta azaldu ziguten pixkat, eta esan genuen, hau da behar deguna. Eta, bueno, diru laguntza bat eskatu genuen, parte hartze zailekoa, bueno, aldundikoa, eta, bueno, hor ikusten dezuan txamo lantxa, bueno, kulturrekimenetarako erabiltzen genuen elkartea, San Praxku gurasoen elkartea, eta Eliza Zarra, pixkat gazteenak, bueno, talde motor bat sortu genuen, eta ziginean prozesu horrekin. Eta, bueno, talde motor hortan, gure ideiak edo hausnarketak bagenitun, baina geneukan zalantza, benetan gabezi horiek partekatuak ziren gainerakoekin. Eta, bueno, Aztikerrekin lehen galdetegi bat ingenen hor, azaroan, 2022an, eta, bueno, helburua izan zen ondorio batzuk jaso, eta aurkezpen bat egitea. Eta, bueno, horren arira, gero formakuntzak egin ditun, herri kooperatiba hori, eta irudikatzen hasteko. Eta, bueno, galdetegia, aipatu duguna, 500 biztanle ere ez ginen, 16 urtetik gora, 376 eskaz, eta, bueno, inkestatuak 126 pertsona izan zean, etxez etxe ere ibili ginen, paperekin, eta, bueno, guk usten genuen emaitza etzela oso, bueno, espektatiba altua genituen, eta esan zuguten, bueno, lagin oso ona zela, adinez eta perfilez era beratxa, eta, bueno, ondorioak, egia zan, partekatzen genituen ia denak. Eta, bueno, ondorio nagusia zer izan zen, bueno, proiektu kolektiboak egin nahi ditugula, gure beharrak eta desioak aurrera emateko,
eta horien barruan daude zerbitzuak baita ere, baina hortarako behar genula egitura berri bat, edo tresna berri bat. Eta, bueno, hor herritarrak nagusiki, pixkat lidergotza eramango dutena, baina baita ere eragileak, udalaren inplikazioa ezinbestekoa ikusten genuen, eta hori, helburu komunak, ez, aginaga bizi berritzea eta ez ustea galtzen. Pixkat alde egiten ari zitzaigun hori. Eta, bueno, hau da pixkat gure taldekide friki batek egintzun irudia, herri kooperatibak zer da, ez, herri kooperatiba bat, olatuko pekoek aipatu zigut hemen Suitzar laban oitako bat dela, ez, tresna bat oso baliogarria eta gauza askotarako balio duna. Eta, bueno, prozesuan ateradian gai asko dira, turismo jasangarria, hor dakau ibai ondoa, herri bera, gauzak badauzkagu hortan ere egiteko, zerbitzuak, genuen denda, eguneroko erosketen denda egiteko, denda bakarra, bertan bera gatu zen, itxi zuten, eta gaur egun, badaukagu hurbil zentru komertziala, eta nekazariak bertara saltzen, ez? Eta, hor badaude gauzak, energiaren gaia ere bai, gaur egun nabarmenki, telekomunikazioa ere bai, oain fibra botatzen hasi dira leku batzutan eta baina, badakigu hor ere ez espekulazio dagoen, elikadura, etxe bizitza, kultura eta, hizkuntza ere hortan. Orduan, oraintxe bertan ari gara egituratzen herri kooperatiba hori, irabazi asmorik gabekoa ere izango litzakena, eta helburua behintzat ahalik eta etxe bizitza gehienak inplikatzea horrez, bazkidetzen. Eta, pixkat egiten zizkiguten galderak zian nolabaite, prozesu honetan ze gako edo ikusi ditugun nolabaite, eta, hemen ideia batzuk, kintsugia, behin baina goiogotan azaldu da, gure komunitatea ikusten genuela pixkat, bakoitza bere forma, erpin, eta, bere burbuja hortan, eta saretze hortan, ez, lortu degula komunitate hori indartzea, eta oso aberatsa izaten ari dara, legitimitateana, hori, indarrak neurtzea eta pixkat bilatzea, ez, inguruan eragite hori, gure kauzuan auzolana izan zen tresna hori, eta oso pozik gaude emaitzekin, espektatibak, hortan ari gea, ingenitun formakuntza horiek, jendea zei dago kooperatiba martxan jartzeko, eta, helburu txikiak jarri beharra daude bidean, ez desaktibatzeko, ez, ilusio guzti hori. Eta gure kasuan, subjetua edo nolabait prozesu hontan tiraka aritu dan hori ez da horren garrantzitsua izan. Zen momentu baten izan da eskola komunitatea, gero gazteak, gero jai batzordea, baina realitatean oain ari gea sortzen, ez, tresna hori. Eta helburua da, hori, zerrek batzen gaitu, ez, guzti hontan. Eta, erronka, hau iraunkorra izatea, ez? Belaunaldi artekotasunean, bakigu gora berak egongo diala, baina, epe luzerako egiturak egiten ditugun, eta hoxe.